Donostiako Anoeta pilota lekuti. Pilota leku honetan jokatuko da aurtengo binakako txapelketaren finala. Gerriko Gorriz Laduts eta Tolosa, eta Gerriko Urdinez Alustiza eta Galartza. Aurretik intendentziak prestatutako partidua ez da amaitu oraindik, 13 eta 10 partidu 16 da, eta aurretik gorriak, hau da, Antsoategi eta Oreja bigarrena, Urdinez atera direnak, Olaetxea eta Soroa ditugu. Guri gehien interesatzen zaigun partidua honen ondoretik etorriko dena denez, az gaitezen partidu horren datu batzuk aipatuz. Eta lehenbailen gaur laguntzaile izango dugun laguntzaile eta laguna ere bai baita aurkeztu nahi nizueke. Juanmari Bengoetxea hirugarrena. Gabon, Juanmari. Gabon. Bengoetxea hirugarrenak, ez dakit nik berak ala itortuko duen, baina aurten txapelketa bikaina egin du. Behar bada berak esango du bikaina ez polita baiet, bikaina egin balu finalean egongo zela eta. Dena dela pozik, Juanmari. Bai, pozik nago. Zengatik gu bi pareja eginen jendeak ustetzun ezkinela partidu bat irabaziko ez, da aiatu semifinal aiatu ginen, da nik uste partidu gaina bastante politik egin da, eta posteko txoko dela uste dut. Bengoetxea hirugarrena izango dugu beraz, gaurko partiduan zehar komentarioak egiteko eta laguntzaile. Bestalde, Xavier Meaurio mikrofonoa hartu eta alde batetik bestera ibiliko da, momentuko protagonisten hitzak eta iritziak jaso nahiean. Txapelketa hau azkeneko bolada honetan interes izugarria piztu duen torneoa edo txapelketa izan da, eta zuek iruditan duzuen pilotari hori askaingoa dugu Pampi Laduts. Aspaldidanik aldagela barrenean dena, lehendabizi trapuak behar bezala jarri, masaje saiotxoa ere hartu, gierrak ongi berotu, eta nik uste partidu hasteko deseatzen dagoela bera eta beste hiru pelotariak ere bai. Datu batzuk aipatu nahi nizkizueke eta az gaitezen lehenbailen azkeneko urte hauetan izan ditugun txapeldunen izenak gogoratu. Txapelketa honek historian zehar izan ditu geldialdi batzuk, baina azkeneko bolada honetan urtero jokatu da. 78-79an txapeldunak Pierola eta Maiz bigarrena, 79-80an Bengoetxea hirugarrena eta Gorostiza. Urte bikaina izan zen Juanmarirentzat, banakako txapelketa irabazi eta binakako ere bai. Bai, urtea oso nahi izan duzen, bi kanpeonataten itxuen urte hartan da, oso nahi izan duzen urtea, guen entzako. 81-81 txapeldunak Ariño laugarrena eta Antxon Maiz, 81-82an Beristain eta Tolosa txapeldunak, 82-83an Bengoetxea laugarrena eta Maiz bigarrena, baita hurrengo urtean ere, 83-84 urteetako txapelketan ere, berriz ere Miguel Bengoetxea eta Antxonio Maiz, 84-85an Bergara bigarrena eta Martinikorena, eta iaz ere txapeldunak berberak, Bergara bigarrena eta Martinikorena. Txapelketa honek aurretik izan zuen geldialdi bat, baina aipa dezagun dena dela, 1941-42ko txapelketa hartan onaindia urtzela izan genituela txapeldunak, 43-44ean ere berriz ere onaindia eta urtzelai, eta 61-62an Arriaran anaiak, Pako eta Jose Arriaran, hauek izan genituen txapeldunak. Gero ondoren berriz geldirik egon zen, 78 urtera bitarte, eta hortik aurrekoak aipatu dizkitzuegu. Egin dezagun orain aurtengo txapelketa honen laburpen bat. 6 bikote, 2 taldetan banatuak. Eta A taldean Laduts Tolosa, Bergara bigarrena Martinikorena eta Bengoetxea laugarrena Salbidea hasi ziren. Eta talde honetatik liga jokatu ondoren, semifinaletatik kanpora Bengoetxea laugarrena eta Salbidea gelditu ziren. B taldean berriz, 3 bikoteak Alustiza, Galartza, Bengoetxea hirugarrena, Maiz bigarrena eta Erretegi bigarrena etxe nagusia. Liga jokatu ondoren, semifinaletatik baztertuak gelditu zirenak, Erretegi bigarrena eta etxe nagusia izan genituen. Semifinalak A taldeko txapeldunak B taldeko txapeldun ordekoaren kontra edo bigarrenaren kontra jokatu ziren, gurutzatuak beraz, eta honelaxe jokatu ziren. Laduts Tolosa Bengoetxea hirugarrena Maizen kontra, eta Alustiza Galartza Bergara bigarrena eta Martinikorenaren kontra. Eta irabazleak semifinal hauetan zeintzu izan ziren badakizue, gaur finala jokatuko dutenak, Laduts Tolosa eta Alustiza Galartza. Bi bikote hauek gaur egun Enpresas Unidasen barrenean daude, eta aspaldiko partez badu beraz aukera Enpresas Unidasek txapelak irabazteko. Txapelketa honetan esan baititeke eskulari izan dela Jaun eta Jabe ia beti
aipatu dugun laburpen hortan, 81-82an bakarrik agertu zaizkigu Unidaseko bi pelotari, Beristain eta Tolosa. Beste guztietan eskularikoak izan ditugu txapeldun. Trapuak begiratuz pelotari bat, oraintxe bertan jokoan ari den, edo jokatuko duen ondoren, ez jokoan ari den baizik eta ondoren jokatuko duen pelotari bat da. Eta orain berriz begibistan duzuena aurreneko partiduaren orain arteko emaitza. 14 eta 12 aurretik gorriak, hau da, Antxoategi da Oreja bigarrena, 12. tantoan daude Olaetxea eta Soroa. Olaetxeari dagokio orain sakea. Finala denez, izugarrizko ikusmina eta jakinmina sortu du, eta esan diteke Euskal Herriko irrati guztiek eta baita egunkari guztiek ere hementxe direla, irratiak zuzenean emateko asmotan oski, eta egunkariak biharko egunez kronika luze eta zabal bat egiteko asmoz. Artekariak lan desente izango dute, oraingo partiduan ere badute, baina batez ere bigarren partiduan dago jendea zai, txapelketari dagokion partidu horren zai. Finala dugu gaur. Final guztietan izaten da oso giro berezia, batez ere herrietatik muitzen da jendea, Donosti aldera, eta batek baino gehiago Donostian bertan afalduko zuen, eta gero ondoren, batzuk burua biztuta, beste batzuk piztu gabe, Frontoira. Frontoia pilotalekua anoetako pilotalekua handi hau leporaino beteta dago, eta kalkula ezazue kantxa aulkietarako sarrera bakoitzak 2.000 pesta balio zituela, edo balio dituela gaurkoan, eta goikaldeko aurreneko lerrotan, aurreneko filatan ere 2.000 pestako sarrera da, gero hortik atzera prezioa bera dijoalarik, 6. filatik aurrera gaizki ezpanago 1.000 pestara eisten da, eta horrela merketu. Jakinmina izugarria, eta hemen sarrera bat lortu duten eztenentzat, edo ez dutenentzat, Euskal Telebista dago. Gaurko honetan hasieran gauzak oso zailak baziruditen ere, alegin oso berezi bat egin, eta zuzenean eskainiko dizuegu gaurko finala. Aurreneko partidu hau eta intendentzia kontutan izanik jendeak bigarren partidua ikusi nahi duela batez ere Euskal Telebistaren bitartez, 16ra jarri du, eta partidua oraintxe bertan bukatu da. Josean Tolosa dugu iruditan, azkeneko masaje ikutsuak hartuz, eta esan dezagun azkenean Antxoategi eta Oreja bigarrenak irabazi dutela 16 eta 12, galtzaileak izan direlarik Olaetxea eta Soroa. Jendearentzat unerik gozoenak oraintxe hasiko dira, edo uste horretan dago jendea, partidu handia izan baititeke, Enpresas Unidaseko bi bikote hauen artean ikusi nahi duguna. Alde batetik bi bikote hauek izugarrizko jokoa erakutsi dutelako, ez semifinaletan bakarri, baizik eta txapelketa osoan zehar, eta bestetik gainera, pelotari bakoitzak bere herri ingurutik jende asko ekartzen duelako. Nik ez dakit Juanmarik favoritoren bat edo atxatuko lukeen hasi aurretik. Zaila dago, oso zaila dago, favoritoa matea, zegatik lauek oso joko handien daude, da kanpenatoan bien oso bikain indue, da momentu bentsat oso zaila dago. Gero xoan pelotak eta ikusi eta pixko bat joko ondaran jartzen dien, baina momentu bentsat ez dago matei, oso zaila dago. Partidu gehienetan eta dabilen materiala ikusi ondoren, Bengotxa 3. Atzelariek asko erabakitzen dute, aurrelariak sartzeko aukera baduen ala ez duen, eta aurreko eguneko pelota aukeraketan ikusi genuena ikusi ondoren, badirudi gaur ere, Tolosa eta Galartzaren arteko borroka horrek erabaki dezakeela partidua. Bai, atzean zein dominatzen duen, partidu arki irabatziko du. Goain, zaila dago, biek oso onatie, da oso ongo dailtzeaina, nahiz Tolosa eta nahiz Galartza, eta elkar dominatzen zaila dauki ez. Tanto bat ematek itzen badu, besteak igo lingo du. Baina, zein dominatzen duen atzean, partidu arki irabatziko du, dudik gabe. Aldakeletan, oraindik lau pilotariak aldakeletan daude, Fermin, Erauntz eta Murgil, erdiko epailea, erdiko jueza ere hortxe da, denak elkarrekin egin nahi dute irteera, plazaratzea. Bitartean jendea zai, esan dizuet lehen leporaino bete dela eta pentsatzeko zen, naiz eta gu hemen zuzenean eskaintzeko egon.
Ez da dudarik bertan egon ezkero beste salsa bat eta beste bizitasun bat izaten dela, batez ere betidanik eta txiki-txikitandik pelota bizi duen horrek hobekixeago jasotzen du giro guzti hau bertan egonda. Pelotariak plazara. Gerriko Gorriz, Panpila Dutx eta Josean Tolosa, eta Gerriko Urdinez eta baita lastikoa ere urdina gaurkoan, zuek zele ikusleok errezago bereiz ditzazuen. Gerrikoaz gainera baita lastikoa ere urdina dute gaur Martin Alustizak eta Ladis Galarza. Jakin ditzagun datu batzuk, aipa ditzagun 4 finalistak, eta mundu honetan sartuegia ez dagoenak, momentu honetatik aurrera, ikas dezan pelotari bakoitza zein den bereitzen. Oraingoz ez dirudi datu horiek prest daudenik, momentu batetik bestera atzerapentso hau konponduko delakoan hementxe da. Martin Alustiza, seguran jaioa, Gipuzkoarra beraz, 25 urte ditu Martinek, aurrelaria da, eta sakea dotorea izateaz gainera, defensa izugarria duen mutila. Bere atzelaria gaur, Ladis Galarza, Galarza 3. Nafarroako Baraibarren jaioa, eta 26 urte ditu. Bi beso bikain, batez ere, ezker ikusgarri bat. Jendea txunditurik gelditzen da bere ezkerkadak gozatzerakoan. Eta beste bikotean aurrelari Panpila Dutx Azkaingoa, Lapurtarra beraz, 31 urte ditu Panpik, trinketetik plazara saltoa egiten ausartu atrebitu zena, eta hegoaldeko enpresa batetara pasa, hau da, Enpresas Unidasera, eta geroztik hortze dabil, mutur-muturrean. Aurreneko finala da Panpila Dutxerentzat. Eta bere atzelaria Josean Tolosa, Amezketarra, 31 urte ditu Joseanek, eta final kontutan bere aurrelaria baino, askoz ere esperientzia gehiago daukana. Txapelduna ere izana baita, 4 pelotari hauetan txapeldun bakarra bera du Josean Tolosa, 82ko txapelketa horretan, Juamari Beristainekin lortu baitzuen txapela. Nik ezakit zerbait esan nahi duen, Juamari. Orain dela 6-7 urteko pelotariak ditugu gehienak, mutur-muturrean zabiltzatenak. Azkeneko urte hauetan ez da aldaketa hundirik. Ez da aldaketa hundirik, betiko agailtze ez, berrik gutxetatzen die eta lehenko agaik eberetzea jogatzen, da, berrik ate atzego soitu beharko du. Zuek jetzi beharko duzu pistoia, oso jokuan zaudete, 32, 33, 34 urte inguru hortan zabiltzatenak, ez da erresa zuek baztertzea, eta gazteago direnentzat tokia uztea. Bueno, pistona bakatu ez, gu alba lima da eutxi eta gora ez. Tu esan duzu bezala, bai, hortxe denak 32, 33 urteko gaude, aurreko kunten gabiltzen datenak, da, guain behintzat beste bizko bat, aber, eusten digun nire egin gutxu. Josean Tolosa dugu iruditan, 4 pilotariak eskuak berotzen ari dira. Partido hasi aurreko konversazioak eta komentarioak. Partido hasi aurretik aurrelariak atzelariarekin zer komentatzen du, Juamari? Bueno, hor oso gauz gutxi ez. Horreko baina final baten naiz nervioso hotzen da ez. Jendeak uste duz ez baino nervioso hotzen da. Da naiz elkarra ongi zautu eta beti elkarren kontra dituk izan du, horre trapo jartzeko momentu, jendea borromatako goa gutxi egutzen du eta hori xile egotzen da jendea. Zu finaletan esperientzia handia duzu, 2 aldiz banakako txapelduna, binakako honetan ere txapela gaztea zer den badakizu, responsabilitateko partidu asko jokatu duzu. Zergatik pelotari batzuk jetzi egiten dira eta desente, honelako jendetza biltzen denean eta nervio kontua izaten alda bakarrik? Bueno, nik uste nervio egiten duela, Ni alderbez nintzen, nik zenbatea jende gehiago urun apustu jokatzen nuen. Baina bada jendea, jende asko egin edo, badi pilotarik pixkoat nervioak eta pixkoat jetzi jendiela. Zuk zure garaian, orain ere zure garaia da noski, baina 21, 22 urtekin aurreneko mailan mano-mano, banaka jokatzen hasi zinenean, beste aire bat ekarri zenion mano-manoari, esan nahi dut, zu bezala prestatua zeon fisiko aldetik, prestatua zeon pelotaririk ordura arte etzen inoiz ezagutu. Geroztik mantendu alda nivel hori, jendea zu bezain ondo
plazaratzen alda? Bueno, nik uste baiet, nik uste pilotarie onge kuidatzen dela, da festatzen dela. Zergatik, ne badaz pilotari gimnasioan asko biltzen diela, eta laizterrene bai. Momentu haizien, asko eta ginen dela momentu baten posto pilotari eta ginen, eskolaritik, eta denak onge bestatu eta ginen, da orduan, zaso biagunekoak eta, baina honek uste dut, jendea festatzen dela, Pilotak prezintatuta zegoen kajatxo horretatik ateratzen ari dira. Fernando Dublan da eskuetan kaja duena. Eta bere inguruan, lau pelotariak. Galartza, bizkarra ematen digularik, baita Martin Alustiza ere. Fermin Erauntzen da Murgil, erdiko epailea, Fernando Dublanen ondoan. Eta pilota aurrenekoak atera, eta jokoan dira Frontisen kontra lau pilotariak. Txapelketa honetan zer moduzko materiala aurkitu duzu, Juan Mari? Bueno, nik izan bada, aurreneko partidun Iruñen jogatu inunen, ez zien oso onagatea, ez galdu inulako, baina beste haineko partidutan oso gustora ebile naiz. Batez ere, beregaran jogatu inu partidu, azkeneko partidu, pilotakin oso gustora dut nintzen. Zergatik gertatzen da urtero kontu bera. Batzuek gutxiki dagoela, beste batzuek pelota gehiagikoak direla. Ez aldago, bai betik eta bai goitik muga moduko bat jartzeik. Esan, pelotan jokatzeko egokiak hauetxek dira. Ez hemendik bera eta ez hemendik gora. Urtero betiko salsan ibili beharrean. Nik gore oso horreixa, ikuste, ilkia badagoela. Baina hemen pasatzen dela da, gauz bat. Pilotari gala, bi enpresakoak. Nik uste dut, enpresa joaten dela partidu irabaztea. Ez partidu ona itea, ez? Joaten die biek partidu irabaztea eta horrengatik pilotak baten tio, bere enpresari, pilotari di, eta beste enpresak bere pilotari di. Hoge inbarluken alitzeke, partidue ona ikustu dela, jendea gustora atea, ez? Irabazte importante da, baina nik uste, joaten jendea gustora ustea, importante dela. Jende desente inguratu zaigu gauden toki honetara eta batzuetan sentituko dituzue gure mikrofono ondoan ostiko moduko batzuk eta barkatuko dituzue ez da gure errua baizik eta gauden inguru honetara jende gehiegi ari dela pilatzen. Nik uste dut borondate onarekin okertxo hauek denak konponduko zaizkigula. Enpresa kontua aipatu du Juan Mari Bengoetxeak eta azkeneko hilabete honetan hauxe izan dugu pilota munduan gabiltzan ontzat hitz gairik nagusiena, pilota berri. Zer martxa darama asunto honek, Juan Mari, nik ez dakit zerbait esan nahiko duen Bengoetxea hirugarrenak. Nik oso gaiz gutxi dakit ez, erreti esan marko litzoke, baina nik uste dut enpresa bastante aurratu dagoela ja. Pilotarik batxula beraken hartuk eta nik uste dut aurreko bidea honean diela. Dena dela, pilotarien hitza omen dago, hasieran esan zen guzien hitza bai, orain azkeneko astean atera da, nik ez dakit ziria den edo konturen bat atera da, hitza emandako pelotari horietakoren batek atzea egin ote duen edo egingo ote duen, dena dela, hau ez da gaur argitzeko kontua baizik eta beste batean lasaixiago aipatzeko eta aztertzeko kontua. Gaur guk interesa final honetan dugu, pilotariak oraindik eskuak berotzen, jendea azken orduan etorritakoa bere aulkia aurkitu nahian, nahiko lan eta nahiko salsa bada gure aurre honetan. Azken orduan etorritakoa, baina sarrera ez azken orduan lortua baizik eta aspalditzotik edukiko zuten konsegitua. Eta batengatik edo bestearengatik atzeratu eta orain lanak tokia aurkitzeko. Ikustazue, Anoetako kantxa aldea. Irrati gizonek ere nahiko lan badute bere lana egoki eta behar bezala egiteko. Denantzat izaten dira arazotxoak onelakoetan eta arrazoia bakarra da. Jende asko biltzen dela eta honek gauza bat erakusten digu eta adierazten digu. Jendeak konpetizioa maite duela, pilotatzale asko dagoela eta konpetizioak beti izaten duela erakargarri berezi bat. Ez alda konpetizioa falta behar bada pilota munduan urtean zehar, Mari? Bueno, behar bada bai. Zergatik jogatzen die kanpeonatoa mano-manokoa eta binakako bakarrak. Eta horre erditatzen jarriko balitzen lautu erditik aurrea dago torneo bat, oso importante izango litzeke. Zergatik ikusten da, segundakoa bera jartzen dienen kanpeonato baten, torneo baten, jendea asko zer biltzen dela. Oso importante izango litzeke, beste torneo bat jartzea ez, lautu erditik aurretik nola dela baino torneo bat. Iñaki Elorza, Euskadi Irratiko
nik uste gizon ezaguna, gure ondoan da, bere lana egin nahian Iñaki, partiduak baldu favorito garbirik Euskadi Irratiarentzat. Euskadi Irratiarentzat pronostiko iluna, partidu orekatua, aurreko korretan pixka bat ere bentaja Pampi Ladutxerentzat, Aluzza pelotari seguru dalako, gutxi erreskatzen duelako, atzeko kuadrotan egongo da gaurko partidan erabakia, eta norbaitentzat zerbait gehiago esaterako orduan, 141 Aluzza Galarzarentzat, 149 Ladutxe Tolosarentzat. Diferentzia aulak eman dizkigu Iñaki Elortzak honek adirazi nahi du, mundu honetan mugitzen garenon eritzia edo beldurra baten alde edo bestearen alde jartzeko momentuan gauzak oso berdinan ageri zaizkigu, dirua Aluztiza eta Galartzaren alde diferentzia gutxirekin agertu baldin bada. Hala ere, honez kontutan izan behar da, diferentzi txikiak ditugula, eta inor ez dela garbi alde batera edo bestera bezala agertu eta ez duela bere eritzirik eman eta adierazi. Hemen ondoan genuen orain dela gutxi Modesto Andueza, berari dagokion albiste bat jakin dut oraintxe bertan. Modesto Anduezak pilota utzi du profesional bezala eta bihar 8 egingo zaio omenaldia Bergarako udal pilotalekuan. Bihar 8 oso oker ezpanago, martxoak 14 izango ditu. Bergarako udal pilotalekuan Modesto Andueza hirugarrenari, Azkoitiko pilotari bikainari omenaldia, bere agurra edo despedida pilotari profesional bezala. Honek ere, profesional munduan gehienak lortuak ditu, ez da txapelduna izan aurreneko mailan, baina aurreneko maila horretan aritu da beti muturrean jokatzen, atzelari bikaina izan da Modesto Andueza. Bigarren mailako banakako txapelduna bai, izan zen Andueza hirugarrena. Hemen zebilen lehen inguruan, baina nunbait orain berak ere toki egokiago bat aurkitu nahi eta ihes egin digu. Jendeak aserako pilotak adauek intentzio haundiz eta arreta haundiz jarraitzen ditu pilotak eta materiala neurtu nahiean. Atzetik begiratuta hortze dituzue lau pilotariak kontrakantxako arrastotik bazterrera Gladys Galartza orain kantxa barrenean sartu dena. Bere ondoan Martin Aluztiza eta Gerriko Gorriz eta pilotariak normalean ateratzen diren bezala goitik bera Txuriz, Jantzita, Pampi Ladutx eta Josean Tolosa. Ladutx sake batzuk entsaiatzen. Ano eta pilotalekuko goikaldea dugu orain begibistan. Goikaldea ere azkeneko txokoraino bete-betea. Partidu hasteko oso denbora gutxi falta zaigu, epaileak altxata daude beren aurkietatik. Ikusgarria da pilotaleku bat honela ikustea, Juan Mari Bengoetxea. Beti bete eta egon behar luket ez da? Bai, guztu amatzen du honek, behar luke beti baino zaila da ez. Final batean jende asko tortzen da baino batzu normaletan baina asko jetxe da, azkal aldontan baino. Hau oso pozkarria da. Partidua oraintxe bertan hasiko da, sakea gorrientzat, Pampi Ladutxek atera du. Erori da, eta ez da izan behar bada tanto ikusgarri bat, baina aurreneko tantoan desentetan gertatzen zaiguna gertatu da. Aurreneko tantoa gorrien aldekoa beraz, Ladutxek eta Tolosak bat, Aluztizak eta Galartzak utz, partidua 22. Hor dijoa berriz ere, Azkaingo trinketista.
oso pilota zaila, bueltatu du Ladiz Galartzak oso atzetik. Hor da bere ezker indartsua. Gauzak konpondu ditu oraingoz. Ezkerraren bila Ladiz Galartza, orain pelota ietzi. Martin Alustizaren aukera. Iaia reboteraino, baina bueltatu Amezketarrak. Txokoan gelditu, saldu egin du bere burua Martin Alustizak. Partiduaren bigarren hau, bat eta huts markagailuan Ladutz eta Tolosa irabazten. Gora joan zaio pilota Pampi Ladutzi. Partiduan zehar aurreneko berdinketa. Bana, pilotak, zenoduzkoak orain artean ikusi dugun pilota hau, Jamari? Hau pelota hau Tolosa gatea duna da pelota bastante bizkorra ematen du, oso fuerte ematen du, da momentu baina ez oso ongi gozatzen nahi, baina nik uste pelota bastante fuertea dela. Errez ibiltzen da atzekalde hortan? Bai, atzera oso aixe gotzen du, ematen du Galartza kambiatza dila bere pilota, baina azkeno pilotoi netzako bintzat fuertea da. Pilota berri bat aukeratze lanetan ditugu Martin Alustiza eta Galartza hirugarrena. Erdiko epaileari, Eraunz eta Murgil jaunari saskia eskatu ondoren, bi edo hiru pilota eskutan hartu eta probaketa lanetan ditugu. Bana eta tanto luze xamarra. Bigarren hau, Alustiza eta Galartzarentzako aurrenekoa. Aldageletarako bidea hartu du. Galartza bitartean guk tantoaren azken aldia berriz ikusteko modua. Hortxe joan zaio Pampi Ladutzi, pilota azpitik hartu eta goiko koltsoira. Bana, zuzeneko irudiak berriz ere, epaileak zai, eta baita Pampi Ladutz ere. Martin Alustiza eta Galartza aldageletan, Ladutz eta Tolosa plazan. Askotan geldialdiak arrazoi bat dagoenean egiten dira, Jamari, baina beste batzuetan behar bada kontrarioarengan gehiegi pentsatu. Bueno, bai, segun, betaja bentsat, betajaken balimaztoa zabrotik, da bestea kontrario atzetik heldu denen, ekustezu atzetik heldu dela, eta orduan sartzen za beste hori bat, pixko bat moztea, ez? Hori oso importantea da. Olako gauzak denborakin ikasten dira, noski? Bai, denborakin gauza asko ikasten da, da horiek goan eguetzeko bat iezengatik, zu feitzen oso partidu jogatzen, partidu bolta oso igual emango izo. Da horregatik hobena da, moztu, eta gero hortik bolta etorra egike. Partidu hasi denetik 5 minutu bete dira, gabeko 12 izateko 21 minutu falta zaizkigu. Laduz Tolosak bat, Alustiza Galartzak bat, Bana beraz, Anoetako markagailu elektronikoan. Eta hortxe da berriz ere Martin Alustiza. Ondo erantzun du Tolosak. Oso atzera eskuinez Barabartarrak.
momentuz. Pilota zaila, atera du ahal izan duen bezala Josean Tolosak. Indartsu eskuinez oso atzera, airen erantzungo du Josean Tolosak. Sotamanok, ongi gainera. Huts egin du. Erori egin zaio pelota Martin Alustizari. Bita bat, beraz, berriz ere aurretik Laduts eta Tolosa. Errespetoko pilota da, ez da errez mugitzen hau. Pelota beste baino uste dute zailagoa dela moitzeko, are pelota politi emaiten du dela. Martin Alustizak atzera bi pauso egin ondoren, du kolpea bota behar bezala jarrita edo huts egin du, behatzpuntekin jo eta lurrera erori zaio. Bita bat, partidua 22 hortze dugu aurreko tantoaren azkeneko kolpea. Eskuinez, ederki ikusi dugu berriz ere nola egin duen huts, segurako aurrelaria. Bita bat, Ladutsek eta Tolosak 2, Alustizak eta Galartzak 1. Aurrenko partidu bikaina egin zuen, Alustizak txapelketa hasizenean, gero bere errendimendu hori jetzi egin zen, eta gero ondoren berriz igo. Hala ere, ez da behar bada pelotari ikusgarri horietako bat Martin Alustiza, Juan Mari, baina berari tanto egitea ez da erresa. Bueno, ikusteko Ladutxe eta remate dunak bolitxo bati ez. Baina horre tanto sartzen oso zaila da. Zergatik pelota asko ematen du, eta aztengo joa izan du da ez, baina final baten nerbioak eta begizo asko atakatzen du ez, baina oso seguro da eta tanto zaila berari. Sakea atera duena Pampi Laduts, motzagoa oraingoan, ondo erantzun Galartzak, aukera Tolosarentzat. Gozatu behar bezala eta programa handiek ikabe bueltatu. Gantxo polita, eta tantoa, aurreneko gantxoa, eta aurreneko tantoa. Nik uste, iparraldeko pilotazale guztiek altxa direla oraingoan, anoetara gentozelarik, Amara inguruan, Donostiako Amara auzoan, bederatzietarako jende asko sentitzen zen. Mugaz bestaldekoa, iparraldeko jendea. 300 sarrera edo, banatua komen zituen Pampi Ladutsek, bere lagunen artean. Sakezaila eta tanto. Sakearen bitartez lortutako tantoa goitik joan dena, eta lurrean potegin ondoren gainera oso atzera joan da. Bai, ja pasako mugan jo du eta ja rebote zatu zen, sake oso ona zen, sake harra zen. Bueltatzeko zaila, sake ona izaten denean noski. Pilota jo baldin badu ere ez da frontizeraino joan Galartzaren errestoa. Lauta bat. Ladutsek eta Tolosak 4, Alustiza eta Galartzak 1. Ezkerrez, jota komplikatu samar hori Josean Tolosak, Martin Alustizak atzeratzen nahian. Ikusten duzuenez, aurrelariak zai, noiz geldi diteken pelota egoki samar bat. Eurak ere jokoan sartzeko. Tolosarentzat lana.
Galartzak menderatu xe dauka orain Tolosa. Atzera berriz ere Baraibarko atzelariak. Alustiza laguntzen. Erori egin zaio, Ermebili da Panpiladur. Saldu egin du bere buru Alustiza berriz ere. Baina oraingoz bere okerra konpondu. Sartu da jokoan Pampi. Eta berriz ere atzelariak, baina hor da bere jokoa erakutsi nahian Lapurtarra. Erakutsi diguna eta bolea horren bitartez 5. tantoa Gorrientzat. Ladutxek eta Josean Tolosak 5, Alustizak eta Galartzak 1. Tantoan menderatu xamarra eduki dute Urdinek momentu batez, baina Alustizak ez du aprobetxatu aukera izan duenean. Bai, oso bolea, oso ona mandio, oso fuertea, Oso politxetzen, orain ikusi dugu berriz, goitik berako postura hortan, ezker paretare ondoan zen eta ez zen erresa bueltatzeko. Ez, botatzeko naiz, eta han ondoan egon oso zaile, botatzeko oso zaile. 5 eta 1, bolea hori errepikaldian ikusteko modua izan duzue. Jendeak intentzio handiz, arretaz, segitzen ditu partiduaren tanto guztiak eta pelotak da guztiak. Aldakeletarako bidea hartu dute. Eta orain bai, nik uste Modesto Anduezari hitzen bat kentzeko modua badugula. Hemen da aldageletako ate ondoan. Modesto, Gabon. Bitartean errepikaldia duzue. Pelotariak kantzaratzen diren bitartean. Baina Modesto Anduezaren hitz batzuk jaso nahi genituzke. Modesto, Gabon, kaixo, ze modu? Gabon, oki. Omenaldia erabaki da, bihar 8, Bergaran. Erabaki dago, bai. Eta kartela edo erabaki aldutzen, Modesto? Ez, kartela seguramente bihar, erabakiko dugu, ez dakit hondik zein izekoan. Eta ze partidu nahi zenuke batzuk? Zerbait pentsatu tal daukazu? Nik nahi nuke gaurko finalan rebantxa bat izeti, Baina ez dakit. Ze esan du enpresak, ze esan du? Ze esan du enpresa, baiet? Ba ez dakit, bihar itxein beharko dugu, eta enpresak erretegi segundore hor dago, eta ikusin bihar zeneko batuko. Zenbat urte egin dituzu? 22 profesionaletan, 22 urte profesionaletan. Eta pelotak zer eman dizu? Pelotak eman di, satisfazio asko, disgustu bai, jetanetakoek, deporte guzti bezala. Disgustu asko? Disgustu batzuk, bai, partio txarraten dagoen da, beti disgustu izatea. Eta... Ona jogatu egun poza, eta beste gauza asko. Hitz egingo dugu Modesto Anduezarekin datorren astean, eskerrik asko. Hitz hauengatik, hitz egingo dugu lasaiago, guk orain partiduari begira dezaiogun, berriz ere jokoan baitira lau pilotariak. Oso atzera Tolosak, iaia rebotetik bueltatu egin du Ladiz Galartzak, harrigarria. Ernebili da Alustitza zabaletik jasotzeko. Gauza konpondu ditu oraingoz. Galartza hirugarrenak, oso gaizki zeuden. Josean Tolosaren pilotaka da horren ondorez. Baina konpondu ditu hala ere, konpondu dituzte Martinek eta Ladizek. Markagailoan bitartean gogora dezagun 5 eta 1, gorriak aurretik, hau da Ladutx eta Tolosa. Pilota zailak dira bai atzelari batentzat eta baita bestearentzat ere. Orain menderatu xamarra dirudina Josean Tolosa da, atzerago jartzen du pilota orain Galartzak. Baina oso
oso indartsu. Ageri da, amezketarra, orain arte. Martin Alustiza segurako horrelariak atzera, eta Azpiter diraino. Galartza, Tolosaren zeta aukera, lanak zeuden hor, korputza ezkerparetaren kontra jarrita, ala ere irten bide polita eman dio komplikazio horri Josean Tolosak. Aukera Martin Alustizaren zak. Atzera, aurrean ez du ezertxo ere jakin nahi, oraingoz segurakoak. Pilota zaila da eta ez du bueltatu Pampi Ladutxek. Iaia laugarren kuadroan ezker paretari erantzia eta gainea bez amarrean zuen Pampi Ladutxe pilota hori, Jomari. Oso zaila zen, harri bat intzaio baina eta atxatzeko oso zaila zen pilotoi. Zer moduzko partidua orain arte? Bueno, ondo haidie. Atzera dibentza bi oso bizkorra haidie oso gorda. Momentu partidu oso gorra die. Berdin samar, roaingoz, batzuetan Galartzak gehiago jotzen duela dirudi, baina pilota ze kondiziotan harrapatzen denare ikusi behar da. Bi atzera di gaidi oso ondo, bate du bentzen du, bestean besteek eta oso ondo gaidie. Hemen da Martin Alustiza, 2 eta 5 markagailuan. Zaila bueltatu du Tolosak. Indartzu atzera, ezker pareta jo eta atera. Bueltatu Tolosa berriz ere. Ezkerrez oraingoan berriz ere atzera jo nahian, ez du ongiegi gozatu. Aukera hori aprobetxatu du Tolosa, baina orain komplikazio Pampirentzat. Ezkerrez entregatu besterik ez. Atzera Martinek. Ezkerrarekin lanak, baina sartu egingo da pilota hori. Jaso Ladutxek. Atzera Labizek, ezkerparetak zertxo bait frenatu. Ezkerrez ongi Tolosa, indartsu ari da oso ongi amezketakoa. Ez jotzerakoan bakarrik, baizik eta baita defenditzea tokatzen zaionean ere. Ezker dotorea, Galartzarena. Ailegatu eginda. Zabalera, Zabalegira. Kanpora joan baita, ezkerka da hori. Hasieran prestatua zeukan postura horretarako ez dio potea ongi egin pilota Galartzari, eta azken momentuan erabaki du Zabalea botatzea eta gehiegi, ongiegi bezala harrapatu du. Zabalik ez zaio. Pilota hori antzea botatzeko ongi zuen, baina Zabalea botatzeko zaiturko zaio eta ongi joa zen baino Zabalea ez zaio. Etzen erruti kontrakantzako arrastotik edo txapatik, baina kanpoan egin du pote, beraz 6. tantoa Ladutx eta Tolosarentzat. Ladutxek eta Tolosak 6, Alustitzak eta Galartzak 2. Partidua 22 noski. Jendea pozik orain artean, ala ere gehiago espero dute hemen bildu diren guztiek. Hala ere ez da orain arte keja hundiegirik gure aldetik behintzat. Gauza ederrak ikusten ari bai gara. Erdi samarrera ongi bueltatu du Galartzak eskuinez Pampiren zakea. Defenditu beharrean orain, Galartzak atzera, ongi gozatu, ala ere hor da pilota zazpiterdian, ongi bildu Tolosak.
ezker aldean da pilota hori, oso ongi ateratu ezkerrez. Amezketarrak, pilota jetzi Ladisek. Hortze da aukera, Tolosarentzat. Atzera. Pilota zaila da, paretera sartu aurretik, ezkerrez ongi Galartzak. Eta tanto Pampi. Zazpitabi, Pampik Zabalerako postura markatu duenean, Zabalegira joan da Martin Alustiza eta erdi samarrean gelditu denez ezin ondoren gauza konpondu. Amari. Baina oso fuerte jodu, Gaina nik uste horrea bota dula haina pelota Zabalera baino, gaina oso fuerte eta asko korritxe dut eta ez zau inozeiteik, ez zau harrapatzeik. Ez zuen ezertxo ere egiterik Alustizak eta horrela igo da 7. tantoa Gorrientzat. Hor da Pampi, berriz ere sakearekin. Ez da pasa izan justu. Errematea Pampik eta tanto berri bat. Joko azkar honetan da ikusgarria, azkaingo aurrelaria. Bai, oso peligrosoa da eta oso jokalari ona. Horre uste maizto bi kuadroteka aurrea, nik uste momentu honetan den pelotarik gaiztoana dela. Da, tanto oso horrexe jendu. Errematerik errezena bera. Bai, nik uste momentu honetan hor aurrean utzizkio nahi txokoen da nahi Zabalea oso gantxo hona hula. Ladutxek lanik handienak hartzen ditu laugarren kuadro inguru hortan pelota gesten zaionean eta mugitu behar duenean. Bai, defentsan ez da oso ongi biltzen, baina atakea oso ona du. Tanto berri bat jokoan, 8-2 markagailuan, 8 Ladutxek eta Tolosak, 2 Alustizak eta Galartzak. Hoxean Tolosak indartzu atzera. Ezkerrez ongi atera Galartzak, goiko txapara. Ikus zitekeen larri ibiliko zela eta txapa-txapan jo du. 9-2. Ez diteke esan, hemen ezer erabakita dagoenik, baina diferentzi desentea da. Bai, 9-2 diferentzia handi da. Oain pelotan 8-2 inarte, ez da galdu guzteik. Baina, lau izta Tolosabik oso onga idi, eta Galartzere bai nik uste Alustiza bizkat nervio sontxago, ikuste ez, dela azkala denuntan. Zabalera sakea Pampiri, Zabalera joan zaio, erne bilida Galartza bueltatzeko. 9-2 markagailuan, Tolosak atzera. Galartzarentzat lana orain, ezkerreratua pilota, ala ere ongi, ederki atera du. Hoxean Tolosak. Galartzarentzat aukera orain, dominatzera igarotzeko aukera. Erdian, hankak ongi jarri eta ongi bueltatu Tolosaek. Tolosa lehenak, esan beharko du. Beste bi anaia ere bai baititu profesionaletan aritzen direnak. Tolosa bigarrena eta Tolosa hirugarrena. Pilota arrimatua eta ez du asmatu Galartza. Pilota dena dela ez dugu esango huts egin duenik, pilota zaila baitzen. Zaila zen, oso arrimatu eta indarren entorri da eta oso zailetzen emateko. Ez zuen uste bera gaina hainbeste arrimatuko zenik? Ez zuen uste arrimatuko zenik eta santu bezala indarra hundi entorri da. Da esko sartu dio bitor fiskatekin, da hor gelditu zaio pilota. 10-2 aldageletako bidea hartu dute pilotariek. Amari Bengoetxea hirugarrenak gaur komentariotan eta laguntzaile dugunak badaki ederki zer den partidu bat honelako desbentajarekin hastea. Bai, guain beste egin beharko du asko arriskatu ez. Da Alustitza ez da arriskatzen den, ez da pilotari arriskatzen duna, da nik uste oso zaila ez zegoela partidu jartzen, zengatik Lauzat Tolosabik oso ongai die eta zaila jartzen zaio partiduen. Errepikaldia, tantoaren azkeneko pilotaka da, ezin izan du Galartzak bueltatu. Antzeko zerbait gertatu zitzaizuen, hasierako zatian bai behintzat, Zuri eta Antoni hori semifinalaren aurreneko partiduan, errez galtzen hasi zineten,
eta gero iaia jende askorentzat etorri zen disgustua. Bai, bi oso gaizki hasi ginen, da amika eta utxe uste ondo ginen, amika eta bat ondo ginela. Eta gero zain zutena, hasi ginen arriskatzen dena, ez? Da Tolosa pixka bat bakatu nintzen, da nahi berriz dena ongiatea, da partidu bolta oloxe maiten da, ez? Baina hortak emazua arriskatu eta suertea pixka ditzan. Zer gertatu beharko luke, bueno, buelta antzeko bat etortzeko edo berdinketa lortzeko Alustizak eta Galartzak zer gertatu beharko luke gaurko partiduan Galartzak atzean menderatu eta Alustiza arriskatzen hastea? Arriskatzen hastea eta gero ladu txeri gauzek gaizki ateatzea, ez? Pitari eta asko arriskatzen duena eta atatzen mazizkio gauzek gaizki, bolta etorra etxiki hor, baina talian txak ustet, Azkaingo aurrelaria berriz ere sakea ateratzeko prest. 10-2 markagailuan. Sake zaila, errestatu du ala ere Ladislao Galartzak, atzera Tolosak. Enkargu zailak dira bueltatzeko. Baina orain artean bueltatu ditu bi hoiek Galartzak. Orain berezat aukera eta oso ongi jodu pilota atzera. Bueltatu Tolosak, Gantxo Golitia Martinek. Galartzarentzat aukera oso atzera, airen sartuko da Sotamano Tolosa, oso ongi gainera. Oso ongi, meritu handiko erantzuna izan da Josean Tolosarena. Oraingoz, konpondu dituzte gauzak urdine, pilota zaila Galartzarentzat. Konpondu gorriek esan nahi nuen. Orain bai, rebotera joan diteke. Aurretik sartu ezkerra eta bueltatu Galartzak, oso pilota zaila zen. Oso pilota zaila. Galartza hirugarrena bueltatu duena. Orain lana Alustizarentzat. Ederki betetzen ari denaren lana. Oraingoz, atzera berriz ere Tolosak ez du behar bezala gozatu, ala ere hor da pilota 7-8 kuadroan. Plaza erdira, pilota jetxiz, aurreratu Galartza, ongi bueltatu. Hortxe, aukera orain Martinentzat. Gauzak orain konpondu xede dituzte Alustizak eta Galartzak. Aukera urdinentzat. Galartza zazpigarren kuadrotik ezkerrez pantik zabalera aire bolea eta indartzu ederki Galartza hirugarrena. Baino bidali du pilota Tolosak. Aurrelariek jokoan sartzezkerotan laugarren kuadrotik atzera ere askotan egin behar dute pauso pare bat pilota hauekin atzelariei lagundu nahi baldin badiete. Ezkerrez, zaila zen pilota hori Tolosarentzat. Zoten intentzia txarra Martinena, baina erne ibili da Josean Tolosa. Oso ongi, eskuinez, amezketarra. Eta ezkerrez Galartza. Orain Tolosak. Ampi ezkerra irez. Ampirentzat berriz ere pilota hori. Aurrelariak orain jokoan. Ez du kontu gehiagirik jakinai Martin Alustiza Panpirekin, baina behin eta berriz bere jokoa behar bada zertxobait behartuz aurrera ere ekarri nahi du Azkaingoak partidua. Errematerako aukera izan nahi luke Panpik. Jean-Pierre Ladutzek.
Pilota arrimatua, atera egin du ezkerrez Tolosak. Ezkerrarentzat lana berriz ere. Martin Alustizak intentzia handi Zabal aldera. Pampik bueltatu, atzera orain Martinek. Ez du gozatu, Galartza hirugarrenak. Tanto luzea doakigu. Oraingo hau 10-2 markagailuan, 10 Ladutxek eta Tolosak, 2 Alustizak eta Galartzak. Pilota zaila, ongi, oso ongi, atera du, segurako aurrelariak. Ies egin dio, alde egin dio pilota Galartza hirugarrenari. Honek 11. tantoa igoaraziko du markagailura. 11. Ladutx eta Tolosarentzat. 11-2. Honelako tanto desente joan ezkero, eskuak ere senti dezakete lana. Oso tanto dute izan eta oso gorra asko jo due. Da hona seitzen bat due, eskuk eta berake balizea hartuko du gaur. Pilota hok behar bada ez dira egokiak, Juamari, zu aurrelaria zara, zuk dakizu inor baino hobeki, ez dira egokiak aurrelari baten abildadea erakusteko. Ez, pelotak bastante fuertetie eta frontixetek asko zamaratetzen diez, eta orduan aurrelari sartu behar du bastante atzen, ez? Hiruko adroan daula eta hortik, tanto ona egiteko zaila da, ez? Baina, pelotak bastante fuertetie gaurkoak eta gero, entreature ez du eitzen, ez? Biek, da horrek asko zen nahi du, Pampi Ladutx ikusi dugu, ari dela, bere toki horretatik ateratzen, atzerasiago jarri eta alduen bezala airea sartu eta berak aurrean gehiago jokatu nahi duke. Horren jokoa da aurrean da arriskatzea, ez? Baina, zentzuten bezala, aida sartzen, bastante atzetik, zegatik frontixetek askotatzen da pelota, da aida sartzen atzetik, atzegotik eta, hortik, zailagoa da tanto egiten beti. Ladiz Galartza genuen iruditan aurretik, orain berriz ere artekariak eta jendea. Markagailuan 11-2, Ladutxek eta Tolosak 11, 2 Alustizak eta Galartzak. Partidua 22. Galartza eta Martin Alustiza aldageletan, bakoitza punta batean jarrita. Balizatxo dezentea, norbaitek azken orduan gure emanaldi honetara arrimatu denak pentsa dezake 11-2 partidua errez joan dela orain artean, baina ez da errez joan. Ez, tanto guztik izan du die oso asko jota, baina jartzen dena da, tantoak erortzen nahi diela, gauza Tolosan alde, baina tantoak oso gorra egiten nahi die. Javier Meuriok badu, gaizki espanago bere inguruan norbait, eta norbait horren eritzia jaso nahi genuke, Javier. Josean Tolosa banamanengo txapelketan aholkulari botiro bezala agertzen dena. Miguel, Gabon, zer muz? Ondo, bai. Nola ikusten ari zara, gaurko partidua, bain arte? Ni ondo ikusten ari naiz, gustatzen, Jose Antonio ondo ari da, eta guain pixkoa Galartzea zia faiatzen, da Alustitzare ez da ikokun. Eta Ladutx berriz ondo ari da. 11-2, diferentzia nabarmena lortu dutena bain arte. Bian bentaja handi da, baina partidu asko gehatzen, eta hola zehatzen baie, balitek, dituzko txiki bat tortzea guain jo. Pilota bizia, pilota bizkorra ikusten ari gara, ez da? Pelota bastante zaile huek, kostatzen zaile atatzea, ez du ondo gozatzen. Pelota bastante gorra hue. Oinek eduzu ikusten orduan Tolosa, irabazle bezala, ez da? Ni ikusten aurretik pentsatzen un, 15 aiatuko zala, baina guain partidu edo. Eskarrik asko, Miguel, gurek izateatik. Aurrera, Josetxo, nahi duzunean. Kanto berri bat jokatzeko prest dira 4 pilotariak. Sakea dakizuen bezala Pampi Ladutxeri dagokio eta hemen zera azkaingoa. Markagailuan 11-2 gogora dezagun berriz ere. Sake zaila zen eta bueltatu Galartzak. Oso meritu handiko errestoa. Gaizki ezpanago, Ladutxek tanto bakar bat egin du orain artean sakearekin. 4. 4-1 jarri dira momentu hartan. Eta benetan sake zaila zen
bueltatzeko. Pilota hau bezalaxe oso zaila, baina oso ederki ateratu ezker pareta ondorretatik Galartzak. Hor da Pampi, komplikazioak orain beretzat. Txapara joan zaio. Sartu nahiean, hortze bilen aspalditzoan. Pampi eta, bueno, aurrelari baten joko hori da, arriskatu egin behar eta txapa ez da gauza itxusia ere, hori? Askotan jotzen dena da, txapa. Bakizu, ezkio, ez dago entzerretik. Ola dutxe aspaldin sartzeko aiarratzeoan, ez? Da horren jokoare hori da, hau rapido jokatzeko eta, bueno, txapa jodio eta zingo dua. Amaika eta 3 baino hobeki esan da 3 eta 11 sakearen tantoak aipatzen dira, aipatu izan ditugu beti aurretik, beraz 3 eta 11 sake Alustizarena baita. Gainera orain arriskatzeko ongi xamar dauka kontua Pampik, diferentzia desentea baita eta erresago da jokatzea horrela markagailua alde dagoenean. Bai, aurretik dinean beti lasaio haitzen da, ez? Da arriskatore aixi hoitzen da. Baina azititenak arriskatu horra duge, bestela partido aurra joten da eta arriskatzen ez bada, tanto itxen oso zaila da. Txapelketa honetan, bueno, aurten Amari Bengotxarekin atzelari aritu dena, Jonio Maiz. Norbait baldin bada, txapelketa honetan ongi aritutakoa ez aurten, baizik eta, bueno, txapelketaren azkeneko boladan, 78tik aurrera, Antxon bera dugu, final asko baititu jokatuak eta baita txapelak ere baditu etxean. Bai, binaka jogatu txun txapelak egin abeak izango txu, final askotan jogatu du. Bueno, azken honetan joko bizkoa jetxintzaio ez azken guztuetan, baina guainik ene ongi da bin. Martin Alustiza, sakea ateratzeko laizterkaldi txiki horretan. Zaila da, ongi bultatu du Tolosak. Galartzak atzera, jotzea berak uste baino aurra esiago gelditu zaio Ladizi. Galartza zazpigarren kuadrotik, eskuinez. Tolosa indartzu, atzera. Txapelak aipatu ditugu lehen Maizenak, 4 ditu konsegituak, binakako txapelketa honetan, Aranazko, Petrizeneko bordako mutilak. Galartza ezkerrez. Gogora dezagun partidu hau hasiera batetan aurreko ostiralean jokatzeko zela. Eta eskuko mina adierazi zuenez, astebete atzeratu zela eskuko mina Galartzak adierazi zuen. Ezkerrekoa ez zitzaiola ongi gelditu semifinalaren bigarren partidua jokatu ondoren. Txapelketa honetarako hasi aurretik mundu guztiak batzuen favorito bat, Retegi bigarrenak eta etxe nagusiak osatutako bikotea. Eta, bueno, nolabait esan diteke Bengotxa 3 eta Maizek utzi dituztela kalean, Retegi bigarrena eta etxe nagusia. Bueno, partidu que Jon Vitorin, da, bueno, gero uste dugu izan jola suerte pixkeat, Iruñen Galartzak suspenditzea ez. Zabalen jogatu zuen da guztako partidu erresago dituzten, azabel jogatzekin. Guen galtze jogatu balo oso zail izango zen guztat, baina suspendituen zuen da han suerte handitzen du inongo. Suertea eta jokoa ere bai, jokatu gabe ez da partidurik irabazten. Alustizan ez da aukera, biterdian, pilota moztu ongi altxa Pampi. Kanpora joan zaio. Atzera bidali nahi zuen eta horrekin itzututa edo zu asmatu eta zabalera joan zaio pilota. 12 eta 3, ez da erresa markadorearen kontra jokatzea. Ez zaila da, baina ikusita ladu ez da Tolosa, oso ongai dela biek. Tolosa bentsateko usteet oso fuerte dagoela, da oso ongai da, Galartzak zaila dauke gaune partio honei, buelta matxea gauz. Ez du ikusten nola etorri diteken buelta, eta pilota guztitan
jarri behar barnean den guztia, eta horrek ekartzen ditu ikusi berri dugun huts horren antzekoa, berriz ere ikusteko modua. Hortze dugu, pilota zabalera Frontisen bai sartu da, baina ondoren ia jende artean egin du pote. Panpila Dutx eta Tolosa, orain arte gauzak, ezin hobeki, doazki ebiei, azkaingoari eta amezketakoari. Ura eskatzen du Dutxek. Aldageletarako ate ondoan bai gaude gu, eta aipatzen dituztenak honelakoetan entzun ere egiten ditugu. Ez dago esan beharrik berriz, baina hala ere azken momentuan iritsi denarentzat esan dezagun binakako finala dela hau, eta pilotalekuan eta leporaino beteta dagoela frontoia. 12-3 markagailuan, Dutx eta Tolosa aurretik, 22 pilota zaila Galartzarentzat, ezkerrez ongi bueltatu. Berriz ere atzera, errespetoko eta kargako pilota da hau. Gainera atze hortatik ez dago milagrorik egiteko modurik. Gantxoan sartu da, pilota aukeran gelditu zaio hala ere Tolosari. Bosgarren kuadrotik, Galartza, Paretak frenatu du zertxo bait, bere pilotaka da. Pilotaka da, ederra izan da azkeneko hori, oso seguru ikusten du zara ere Tolosa. Atzera Galartzak, arrimatu ez, baina bai oso atzera, zortzi terdi hortatik ederki eskuinez Tolosa. Erdi utz Panpik, tanto izan ziteken ernebili da Alustiza. Lan Alustizaren orain. Txokoan utzi eta iritsi eginda. Iritsi eginda Ladiz. Hanka bikainak erakutsi ditu Barai Bartarra. Txaloak, jendeak, nahiz eta tantoa ez amaitu. Horretan ederki estali dio txokoa Galartzak Alustizari, Alustizak Zabala alde hori bete beharra zeukan, eta oso ongi utzi baldin badu txapagainan Dutxek hala ere Galartza iritsi eta harrapatu. Bareago gauzak orain. Zoiko txapa, pilotazo bikaina zen Tolosarena, azpitik harrapatuta. Txapa Jo Espalu oso atzean zen pilota hori, Jamari. Oso eskire, zatzetik etzakote inguztan pelota horrek. Oso ondo harrapatu du, baino, sorte txarra goiko txapa gotzea. 4 eta 12. Gora ezagun bana egon direla. Ondoren 5 eta 1 ere bai, 2 eta 6. 11 eta 2, 3 eta 11, eta orain 4 eta 12. Hor duzu errepikaldian, erne ibili da Alustiza, hor utzi du txapagain gainean eta hankabikainak erakutziz Galartzak jaso eta harrapatu eta jaso pilota. Nik uste horixe izan dela, zure errealizadoreak ederki eman digun zatitxo hori izan dugula, tanto honetan ederrena. 4 eta 12. Partidu asko, gera daiteke oraindik, hemen ez dago ezertxo ere erabakita. Eta horren seinale izan diteke, korredoreak ez direla isiltzen. Ez, guainek ere, atzeko jendea izango da, handiro jogatzen duna. Guainek partidu ez da bogatuta. Oso fuerte egin die eta, esan laitike, Tolosa pixo dio, jetxeko dela, ez, asko jotzen nahi da, eta, guainek boltatoztea bada gola, Hogeita 2 arte ez da gola partidu galduik. Pilotaleku honetan, plaza honetan, frontoi honetan, jokatzen dira finalak gehienetan, Jamari. Egukia da, ontarako. Eta gustatzen zaiz zuri. Bai, frontona oso ona da, oso... Nire asko gustatzen zaiz bentsat eta frontona oso politxe da. Zuk gustokoena duzuna zein?
Bueno, nik gustokoa du nola itzen behiga Tolosan asko ez, Tolosan da Iruñen, momentu honetan Tolosan entzen nahizola, gustona, esateko. Errepikaldian Tolosaren pilotaka da, bikaina izan ziteken hori ikusi dugu, baina ez dala gertatu goiko txapa jo duenez. Horri esker igo da laugarren tantoa Urdinentzat, Alustitza eta Galartzarentzat. Pilotariak oraintxe bueltatu dira aldageletatik plazara. Nadutxek eta Tolosak galdu dute azkeneko tantoa, 12garrenean zeuden, 4 eta 12 bera. Daude Galartza eta Martin Alustitza, pilota Tolosaren eskuetan. Bueltatu dio Amezketarrak hainbestetan bere laguna izan duen Alustitzari. Gaur arerioa, zugu etxai esango, baina bai kontrario, arerioa. Ezkerrez ongi bueltatu Tolosak. Errespetoko pilotak agertu diren guztiak orain artean, ez dago floritura undiegirik egiteko modurik hoiekin aurrean. Pelotak bastante fuertek emaitzen du, da hoiekin indarren jogarra dago pelotekin. Asko tiatzen du gaina eta pelotak fuertek emaitzen du dira. Gutxizeago balira behar bada jokoa ikusteko hobe, Pamari. Bueno, bai, guita mote txaboekin aurrean jogatzeko, erresagoa ez, baina aurrean hargotozkio jotzen dunak, milotekin mina hundi jendo. Pampi Nadutxek ikusi duzuen bezala, berak mugitu du pilota alde batea eta bestera, eta utzik zegoen zoko hori aurkitu eta tanto azkenik. Orain ezker gantxoz zabalera bueltatu egingo du Martin Alustitzak, hortxe duzu errepikaldia, eta denborarik eman gabe berriz ere airen sartu, zokora eta ez da iritsiko Ladiz eta ez da Martin ere. 13 eta 4, hori da azkaingoaren jokoa. Azkar eta denborarik ez eman kontrarioari. Galartzarentzat aukera, atzera eskuinez Bare Bartarrak, pilota zaila Tolosarentzat, ezkerrez ongi atera, atzera berriz ere Ladizek. Gantxoa Martinek, gantxo luzea, Erne Bilida Pampi. Atzera berriz ere Ladizek. Seguru eta ederki ari da. Zailatzen hori, Pampik ezkerrez jaso du. Martinek ezkerrez zabalera markatu nahian. Inun ez dauzkate gauzak erresak huts orain erdi huts edo. Zapa gainera iritsi da, baina Galartzaren ezkerka da hori. Rosa indartzu eskuinez orain, edo da zail samarra harrapatuz gainera. Ezkerrez defenditzen ederki Martin. Alustitza berriz ere ezkerrarekin. Galartzak atzera. Tolosa 8garrenetik.
aukera orain. Atzera, arrimatu gabe ordea. Eskuinez, Josean Tolosa ederki. Arzinek bien tartea, harrapatu nahian. Defenditzen ere ongi ari da azkaingoa. Partidu bikaina egiten ari da Amezketako atzelaria. Bueltatu egin du ezkerrez Ladisek. Orain bai, ederki altzatu Alustizak. Zabalean egin dezake pote, sartu eginda. Gora. Tolosaren ezkerka da. 5-13. Tanto gutxi izan dira, motz samarrak, Jomari, gehienak luzeak. Bai, asko ideatzen jogatzen biek. Eta gero abentzat asko atzeak argatzen nahi tanto gehienak. Eta gero aurrelariek ez du harrapatzen tanto itxeko modu duen pelota aurren, da tanto lutzak horren atzitizte. Baina bizak gaur paliza hundia hartzen nahi dira. Epaileak genituen iruditan, erdikoa gogora ezagun, erdiko jueza Fermin Erauntz eta Murgil. 5-13, atseden alditxo bat hartu dute pilotariek, eta guk aprobetxatu egingo dugu konexioa Durangora bueltatu eta merkatal aholku bat entzuteko. Tanto berri bat jokoan da, utzi zaituztegunetik, baina markagailua bere hortan da. 5-13, 5 Alustizak eta Galartzak, 13 Panpik eta Tolosak. Panpik txapagainera pilota ietzi. Ederki altza Martin Alustizak, indartzu oso atzera. Tolosak eta rebote baino lehen ezkerra sartu bai, baina ia ezinezkoa zen hori bueltatzea. Hala ere meritu handiko alegina Galartzarena, baina izugarrizko pilotaka da zen Tolosak bidalitako hori. Rebotera zijoana, paretaren kontra jarrita sartu du eta gainera oso goitik bere ezker dotore hori. Ladis Galartzak, Galartza hirugarrenak, Barabartarra, 26 urte ditu. Gazteena gaurko final honetan Martin Alustiza dugu, segurako aurrelariak 25 urte baititu. Eta bikote gorria osatzen dutenek 31. Hor da Panpila dut, azkaingo aurrelaria. Bi pareteko efektu handiarekin markatu Martin Alustizak eta tanto dotorea. Bai polita Alustizaren tantoa, intentzio handiarekin bidali du gurpilean, efektuarekin pilota Alustizak. Bai, oso ongi atzaio, bi baita bota du efektuakin, da oso tanto politzen du. Naiz da berta samarren ibili, lurretik bala bezala ateratzen dira pilota horiek eta harrapatzeko zailak. Bai, jutek esan hau txekin ondoan ez da harrapatzek izangatik, ero lurre jotzen duen asko korritzen duen eta hori garbatzen ja ez da txike. Errepikaldia ikusten ari gara, hortxe da bi pareteko hori efektu handiarekin Martinek asmatutakoa eta tantoa. 6-14 eta sake berri batekin Alustizak eta tantoa. Beraz, aurreneko sakea tanto gertatu dena Alustizarentzat eta markagailura 7. igoarazi du honek Alustiza Galartzarentzat. 7-14. Ladutxek beste bat egina du sakearen bitartez eta orain aurreneko Alustizarentzat. 7-14 markagailuan. Izan diteke tanto hau ere, tantoa. Sakatzaile itzela da Martin Alustiza. Behar bada gaur egun hobekien sakatzen duena, ez dut esango sake ateratzen duena, baina honenetakoa bai, sakean. Nik uste dut Alustitza momentu honetan sakalarik hobena Alustitza dela. Gero berek atake hauke sakatzen du, baina nik uste honek ego sakatzen dula. Esan dezagun beraz, honena dugula Martin Alustitza. Airen erantzun du orain Panpik.
8-14 markagailuan. Mot samar gelditu zaio, baina konpondu du hasierako okerra Galartzak, atzera Tolosak. Orain enkarguak bueltatzen Galartza hirugarrena. Tolosarentzat. Ez du gozatu, ala ere hor da pilota, 8:39 kuadroan. Bai polita, Baraiberkoaren ezkerra eta tanto. 9-14. Lau tanto egin dituzte jarraian, bata bestearen atzetik Urdinek. 14 bost egortetik 9-14 pasagara. Den Juanmarik Bengoetxea hirugarrenak esaten ziguna, egia da, hemen ez dago 22 aiatu arte zer esaterik. Ez, hemen 22 txendena bugatzen da partidue, da horre bitartean gauza asko pasatzen die. Da, hemen partidu honetan, honi gene bolta matea badau, Zake zorrotza zen, baina ongi erantzun du, ongi errestatu du Tolosak. Du behar bada behar bezala aprobetxatu ondoren Galartzak. Zaila bueltatu berriz ere. Ladisek eta txapapera eroritzaio pilota. Azkaingo aurrelariari. Ez zuen intentzio txarra, intentzio gaizto samarra zen. Ladutxena hor zokoan. Pilota luze samarruztea, indarrekin baitzi joan, baina gehi jetzi eta txapapera. 10-14. Partidua luzea dijoakigu. Ordu bete da oraintxe partidu hasi denetik. Ordu bata izateko 25 minutu falta zaizkigu. Ano eta pilotalekutik ari gatzaizkizue zuzenean binakako txapelketaren finala eskainiz. Euskal Telebistak alegin berezi bat egin du gaurkoan, gauzak erres ez baldin zeuden ere, partiduak merezi zuelakoan. Eta orain artean, merezi du, aitortu beharra dago. Hortxe duzue Anoetako elektronikoa, 10 Alustizak eta Galartzak, 14 Ladutxek eta Tolosak. Beti aipatzen den kontua da, Juanmari, partidua luzatzen baldin bada, honi edo besteari komeni zaio. Gaurko honetan, partidu luzearen pisua senti aldezake Josean Tolosak. Bueno, momentu oso fuertea da, asko jodu aurrenetik eta, bueno, pixkeat bajatzea, ez da arritzago izango, ez? Zengatik, aurrenetik asko jodu eta pixkeat bajatzea, normala da. Eta ez neke fisikoa bakarra, nik uste eskuek ere senti dezaketela, ez? Pilota errespetokoa direlako. Eskuk eta gero ikusten die kontrarioak aurra diztela eta nervioak pixkeate bai, eta, bueno, denak esan nahi du. Javier Meuriok badu norbait, bere ondoan, jaso ditzagun momentuko protagonistaren eritzia. Bai, gurekin dugu Jose Luis Arrese Igor, ezetasun problema konbatzen dituena frontoi honetan. Eso, Gabon, José Luis. ¿Qué tal? Hoy no va a haber problemas de humedad, por ahora no parece que va a haber y no... No, y no creo que haya, y no, bueno, tampoco no ha habido motivos como para que haya, lo que pasa es que se ha aireado demasiado, ¿no? En un principio hubo el lunes, pero porque no se había puesto la calefacción y se había puesto nada en marcha, luego ya se ha puesto y como se ve, pues la cancha parece que está bien. Los pelotaris también dicen lo mismo, o sea que, no sé, esperemos que no haya y no creo que haya. ¿Este año se ha cuidado más el problema de la humedad que otros años o por igual? No, lo que pasa es que el sistema ha sido diferente, ¿no? Con cualquier sistema se puede, bueno, no con cualquiera, con muchos se puede quitar, pero hay que acertarlo y saber un poco y, bueno, tener suerte. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Aurrera, pues hecho. Tanto berri bat dugu jokoan,
Eta egia esan, jendea pintura baldin bazuen ere orain artean tekniko honen eta besteen lana nabari da eta ez da inungo ezetasunik ageri anoetan. Eta zaila bueltatu du Tolosak aukera Alustizarentzat, luze moztu du Ernebilida Pampi bueltatzeko. Markagailuan 10 eta 14, 10 sakeak, Alustizak eta Galartzak. Tolosa sartuko da Eskuinez. Atzelariak ari dira lanean. Lan ederra egiten gara etxinera. Aipatu beharra dago behin eta berri. Seigarren kuadroan. Ezker Paretak hartxo bait frenatu bere pilotaka da. Zabonera ies egin dio pilota Galartzari, ala ere harrapatu egin du Pampik, pilota zaila zen. Eta ondoren gauzak errez gertatu zaizkio Martinei. Ez dakinik aurreko juezak behar bada esku altxatu duen Pampik bigarrenean jaso duela edo, niri aurrenekoan jaso duela iduritu zait. Bueno, nire izan da hemendik ez daukagu esaterik. Erazka horrek aten, zutarungi ikusi eta ez dakit. Errepikaldian ikus dezagun ies egin dio pelota Galartzari, bigarrenean jaso du bai. Jueza ordurako altxata zegoen, naiz eta gero ondoren Alustiza badaezpada ere txokora bidali pilota. Baina oso ederki ikusi dugu, errepikaldian bigarrenean jasoa zuela pilota hori Pampi Ladutzek. 11 eta 14. Gauzak berdintzen ari zaizkigu, 14 eta 5 ikusi dugu markagailua eta orain 11 eta 14. Atropellatu egin du, gainera etorri zaio pilota Galartzari. Ez du fruiturik atera ondoren Ladutzek. Tolosa ezkerrez gogora ezagun lau pilotari hauetatik txapelduna izandako bakarra bera dela 81, 82ko txapelketan Famari Beriztainen laguntzarekin txapela irabazi baitzuen. Orduan gainera justuko txapela izan zen 22 eta 21 irabazi baitzieten Roberto García Diño eta Antonio Maizi, 22 eta 21. Pilota zaila altxadu orain, Joxean Tolosak ezkerrez ederki sartua baitzion Martin Alustizak. Atzera Galartzak orain, lana Tolosarentzat. Markagailuan 11 eta 14, 11 sakeak. Martin Alustizak eta Galartzak. Ezkerrez 9. kuadroan. Tolosak bueltatu. Atzeratu beharra Pampik. Aire bolea Alustizak. Aukera berriz ere segurako aurlarioentzat. Atzera indartzu. Oso atzera. Eta 9 terriditik. Bueltatu guztuan. Ezkerrez. Aire ongi defenditu. Oso ongi. Dominatzera pasada aire horren bitartez Pampi Laduz. Altxa eta konpondu oraingoz Alustizak. Bueltatu pilota zaila Galartzak. Heldu egin beharko Galartzak ondo heldu dio.
Hortxe da Tolosa indartsu atzera, aprobetxatu. Iaia errebotetik ezkerrez bueltatu pilota, oso zaila zen. Altxa Martinek, aire Pampik, hanka bikainak, Alustizak. Bai, ederki moztu duela intentzia hundiarekin Galartzak. Atzera segurakoak. Ezkerrez bederatzigarren kuadroan eta bueltatu Jaun Andreak, Josean Tolosak. Tanto ederra doakigu, 14 dituzte gorriek, 11 urdinek. Pilota jetzi Pampik, oso ederki jaso ezkerrez Alustizak. Hortxe du aukera Tolosak. Aztera. Gantxoa, Erne Zabalean Martin Alustiza. Indarrak ere ez dira partiduaren azerakoak. Partidu hasi denetik ordu eta 9 minutu baititugu. Ezkerkada bikaina Galartzarena. Bueltatu Tolosak. Sotamanoz eta ez du asmatu Pampi. Sotamanoz ez du asmatu 12 eta 14. Tanto ederra, Famari. Ez du asmatu Sotaman horretan Ladutxek, baina ez da gaizki sartu. Nahi dut joan, ze toki horren bila joan baita Alustiza, atzea samarren zen oraindik Tolosa eta pelota komplikatu samarra geldituko zitzaion gainera. Bueno, sartu da Sotamano bastante forzatu, ustez, pilota torre zaio gainera eta sartu baratuko du zaio, baina ez da oso ongi sartu den. Pilota indarrean datorrenean gainera, behar bada jokaldirik, kolperik zailenetakoa Sotamanoa da. Ba, eta gainera pilota indarrean heldu zen da, hoi dominatzen oso zaila da. Errepikaldian hortxe dugu, ezkerrez defenditu beharra Tolosak. Galartzak erdira, berriz ere jaso Pampik. Atzera indartsu Martinek, bueltatu egingo du Tolosak ezkerrez. Orain Alustizak berriz ere atzera, Tolosa jaso. Atzera Ladizek. Tolosak erantzun, ezkerkada bikaina orain. Ezkerpareta pixka bat harrapatu baldin badu ere Ladizena. Tolosa gogor defentsan. Pampi pelota jetzi, defenditu beharran orain Alustiza. Tolosa, Galartzak atzera lauterreidik ezkerrez. Berriz ere Tolosa. Alustiza gantxoa Pampik, Erne Alustiza harrapatzeko eta altxatzeko. Orain atzera eskuinez Barabartarrak. Berriz ere Larraundarra iruditan. Tolosa. Errepikaldia ikusten ari gara, azkeneko tantoarena, bitartean pilotariak aldageletan dira. Bueltatu egingo du pilota hori ere Tolosak. Hor sartu da Sotamanoan, Pampi eta ies egin dio pelota. Hori izan da 12. tantoa urdinentzat, 12 eta 14. Bueltatu dira pilotariak berriz ere kantxara eta zuzeneko irudiak ditugu begibistan. Martin Alustiza. Ederki errestatu Tolosak.
bildu du eta ezkerreratu Tolosak oraingo honetan. Atzera eskuinez ederki. Ezkerra sartu beharra, pilota komplikatua zen, Galartzak ala ere bueltatu egin du. Tolosarentzat aukera berriz ere. Ezkerrez, azpiterdian Ladizek bueltatu. Elkar ongi ulertu Martinek eta Ladizek, ala ere Alustiza bueltatu, atzera Pampik. Altxa, segurakoa. Hortxe du aukera Galartzak. Atzera, gehiegi gurutzatu. Ezker pareta frenatu egin du zertxo bai pilotaka da. Pilota zaila Tolosarentzat, ezkerrez ongi atera du. Hoi da pilota zaila hoi. Aurrelariak atzera jo behar, eta orain bi pareteko efektuarekin, Erne bilida Pampi harrapatzeko. Problemak orain urdinentzat. Markagailuan 12 eta 14, 12 Alustizak eta Galartzak, 14 Ladutxek eta Tolosak. Partiduak bueltaren bidea edo hartua du 14 eta 5. Ikusi baitugu orain 12 eta 14. Bolea txokora Pampik. Defensan ederki. Alustiza pilota erdi arrimatua ongi atera du ezkerrez Tolosak. Atzera Galartzak, ederki ari da, azken bolada hontan, Galartza hirugarrena. Oso gogor jo du pilota Martinek, bueltatu Alustiza, gantxoa berriz ere, Tolosa bueltatu honen Alustiza gantxoa, eta hartu eginda Galartzen pilotuzari bueltatu alduan bezala Pampik. Atzera Martinek, airen bueltatu beharko du Pampik, eta ongi bueltatu gainera. Txaloak Ladutzen zau jendeak. Atzera indartzu Galartzak, eta bueltatu Pampik. Tanto polita dijoak igu, aurrelariari da Tolosa, orain aldatuko dituzte gauza berriz ere. Atzera Galartzak, lana Tolosarentzat, zaila, oso zaila, eta bueltatu Jaun Andreak. Atzera berriz ere Alustizak, tanto ederra benetan, bueltatu Tolosak. Galartzak, atzera, pilota zaila izan diteke, ezkerrez bueltatu Tolosak. Zaila orain Galartzarentzat, aukera Tolosak orain. Atzera, bueltatu Galartzak, tanto ikusgarria. Eta azkenean itxututa edo erori egin zaio pelota txapapera Galartza hirugarrenari. 15 eta 12. Hau ere tanto gogorra zen. Oso gogorra indi haure. Nahi uste deskantzatzeko gudun daudela gontxe bizkeatzen gatik naudeke paliz handi hartu du tanto hontan. Izerdi patxetan Laurak, eta ez tarritzekoa Galartzari gertatu zaiona. Hainbeste pilotaka daio ondoren azkenean indarrak ere falta eta erdi itxututa. Zer egin ezekiela, ze tantoa egiteko egin behar den guztia edo ia guztia egina zuten eta hala ere tantorik ez egiten. Bueno, askotan hori tokatzen da. Nahiz du dominatu tanto guztin, gero tanto beste alde erortzea ez. Gaina hor potea txarra indio, da duta gero lurra eskapatu dio. Importantea izan daiteke, tanto hau. Bueno, danatika importanteak, baina... Tanto hemen goroko danatik importanteak ez, baina tanto oso importantea zen, bai Galara zantzat eta bai bestentzak ere bai. 6garrena, 7garrena, 8garrena, 9garrena, 10garrena, 11garrena eta 12garrena egin dituzte bata bestearen atzetik. Alustizak eta Galartzak, eta orain etenda beren bolada eta 15garrena lortu dute azkenean Ladutxek eta Alustizak. Aurrera, Javier Meuria. Bai, gurekin dugu Balaibarko pilotari bat Galartza, bezala. Kaixo, Gabon? Gabon. Odarazena.
Nola ikusten ari zara gaurko partidua? Bueno, partida esan diteke hasi dela 14 eta 12 jarri dianen, oraintxe hasi dira jokatzen pelotan. Orain arte izan duda momentu bat, 12 eta 3 jarri dien arte, izan duda momentu bat, dominatu egiten zuten Alaluztita eta Galartzak, baina tantoa gero egiten zen beste alderdira, Tolosa, Ladutxo eta Tolosan alde. Ez da ordu arte, ez da joku izan du oso partide zakarra izan du ordu arte. Baina izan du da, aldaketa bat izan du da pelotetan, eta izan du da momentu bat, Josean Tolosak ez zuen gozatzen pelota, ez da? Eta handik etorri da, berakeda bat, Tolosaena, oain badirudi pixka eta berriz gozatzen hasi dela, baina partidu luzea ikusten dut oraindik. Beraz, gaurko finala nahiko parekaturik dago, ez da? Oraintxe parejatu dago, orain arte, aurreko tantoi arte, eta oso ondo adiri dira orain jokatzen. Oraintxe hasi dira, jende behotzen hasi dira. Ez orain arte esan dizuten bezala, ez da, partidu oso zakarri izan du da. Niretzako orain hasten da partida behar den bezala, partida jokatzen. Pilotak nola ikusten ari zara, nahiko bizia dira, ez? Gaurko pilotak. Bueno, lehen da bizi niretzako iruria zen, pelotak egiago, goain pelota biziantzak dira, baina ikusten dira, nekatuz baliza hundi hartu dira, pelotariak, eta ez dute amizin golako joera hundia, ez daude, nekatuta daude, baina alaide ikusten da aurrelariak pixka batzen duen aurre samar, pelota asko ibiltzen da, pelotak, esan duzen bezala biziantzak dira, baina nola nekatuta dauden, oso ongi dago. Bukatzeko, Juan Mari, favorituak txapela lortzeko? Bueno, ni nahi nuke herritarrak irabaztea, baina ikusiko dugu, gero hemendik zazpe bat antora hola esango dizutu. Eskerrik asko, gurekin izatagatik. Aurrera, Josetxo. Barik gotarazena, pilotari bikainak, balista bikainak bere herritarrak irabaztea nahi luke, Galartzak irabaztea nahi luke, baina ikusiko dugu. Zer gertatzen den, oraingoz gauzak erresago bezala daude, Ladutx eta Tolosarentzat. 15 eta 12 aldageletatik bueltatu dira lau pilotariak, paliza handia hartzen ari dira. Partidua hasi denetik, ordu eta 20 minutu igarota baitaude. Eta atseden aldi gutxi izan da, tanto luzeak bai asko, eta hainbeste pilotaka da jotzen denean, indarrak ere ies egiten dute momenturen batean, nik uste antzeko zerbait gertatu zaiola Galartzari azkeneko tanto horretan, Ladutx eta Tolosarentzat 15garrena izan den horretan. Pampi Ladutx sakerako prest. Bere oizko laizterkaldi txiki hori egingo du, hortxe da azkaingoa. Sake mot samarra, ongi altzatu du ezkerrez Galartzak. Berri bat orain gorrientzat, ez du frontizeraino eraman Ladiz Galartzak. Indarrak denek ere justu samarra izango dituzte, behin tamaina honetara iritsi ezkeo. Faliz handi hartu du gaur, batez ere bihatzelarik ez, da hemendik aurrera palioto beste ikustea ez da bat arretzo izango. 16 eta 12 partidua 22. Ladutx eta Tolosa aurretik, sake komplikatua izan diteke, ongi bueltatu du ezkerrez indartsu gainera Galartzak. Pilota bildu Barai Bartarrak. Bai ederki Tolosak. Hortxe da berriz ere amezketarra, atzera indartsu, oso indartsu. Bederatzi terdian ez du bueltatu. Bederatzi terdi horretatik Galartza 3. 17 eta 12. Erori aldi bat edo pasatzen ari da orain Galartza, eta partiduaren momentu hontan oso peligrosa izan diteke. Bai, momentu oso txarrean Ladutx bitantoak, baina nik uste hori izan du da, pilotan kambio izan du da, eta pilota hau naiz potentxagoa izan, oso azpetik joten da, asko tiatzen du, eta nik uste horrek mina asko jena izaiola Galartzari. Bengoetxea 3. dugu gaur laguntzaile Euskal Telebistan komentarioak egiterakoan. Sake oso zaila bueltatu du orain Galartzak, eta txapana Pampi. Berriz ere txapa Pampi. Gaizki ezpanago partiduan zehar entzun dugun 4. txapa, 2 goian eta 2 bean. Eta beko biak Pampik eginak. 13 eta 17
izugarrizko giroa sentitzen da hemen anoetan. Bueno, final guztietan izaten da giro aparta, pilota munduko gehienak biltzen direlako, pilotari izandakoak danak, ezta? Final etortzen diela, jendea, beste ematak goten ez dena jende asko, ez? Final batek ustea, dena egozatzen zaigu eta horregatik jende asko biltzen da, finaletan. Larri zen, Pampiren ezkerka da hori goiko koltsoian, baina sartu egin da fronti zen, kantoak aurrera, darrai beraz. Galartza Eskuñez. Tolosa orain. Partidu ederra ikusten ari gara. Hasiera batetan bazirudien 14 eta 5 diferentzia hori erabakikorra izan zitekeela, baina ez da hala gertatzen ari. 14 eta 5-etik 12 eta 14 ere igaro baitira pilotariak, eta orain 17 eta 13. Edo beto esan 13 eta 17. Azkeneko tantoa urdinek egina baita, Alustitzak eta Galartza. Oso atzera, rebotera joanen da, rebotea, bueltatzea ia ezinezkoa da. Reboteraino bidali du pilota Tolosak. Izugarrizko zartakoa. Hortik bueltatzea ia imposiblea. Oso ongi hartu du, oso ondo gozatu du eta zartak gara eman dio. 18 eta 13, aurretik ere bidalia zuen Tolosa beste pilota bat rebotera joan zitekeena, baina orduan ezkerra goitik paretara joan aurretik sartu du Galartzak, orain ez du aukerarik izan. Errebotetik atera ondoren saiatu da, baina hori oso zaila da. 18 eta 13. Partidua 22, gustu iritsi da. Motz 10 gelditu zitzaion pilota da horretara Galartza. Sartu du, toko hortara pilota Galartzak, Martinen Alustitzaren aukera, dejada eta tanto. Dejada zabalean egin dio Alustitzak Pampiri. Pampi erresago ibiltzen da gainera, partiduaren haseran, bukaeran baino. Dudarik gabe, hasieran indarrak oso gautzen die, baina guan ja partidu luzetzen nahi die gorra gaina eta ja indarrak bakatzen sumatzen die. Hortxe genuen errepikaldian, Martin Alustitzaren dejada, bere burua lurrera bota du azkaingoak, baina alperrik 14 eta 18. 14 Alustitzak eta Galartzak, 18 Ladutxek eta Tolosak. Azken orduan hurbildu zaigun ikusleari esan dezaiogun binakako txapelketaren finala dugula hau, ano eta pilota lekutik. Ari gatzaizkizuela zuzenean. Eta Gerriko Gorriz, Ladutxe eta Tolosa ditugula, Gerriko eta Lastiko Urdinez, Alustitza eta Galartza. Sakearekin Martin Alustitza. Atzelarientzat lana berriz ere. Partiduan zehar gehienetan gertatu den bezala. Tolosa lehena, Eskuñez, ezkerra sartu beharko Galartza hirugarrenak. Atzera Josean Tolosak. Hortxe du aukera Martin Alustitzak, erdi huts eginez, lanak eman dizkio Pampiri. Ezkerrez oso ongi atera du, pilota komplikatu hori Galartzak. Bildu nahian Tolosa. Gainera etorri zaio pilota Galartzari. Atzera Martinek, Pampiren ezkera aire hori jasoz.
Hortze du aukera Alustizak. Denak ere nekatuta ditugu. Tolosak orain, Zabalera ies egin dio pilotak eta kanpo. Nahi gabeko tantoa, Famari. Nahi gabe egindako tantoa. Eskuin eskapatu zaio, eta indarren aina, eta Alustizak ez zagoen tanto hortan Josu Jeik. Oso zaila zen hori bueltatzeko. Indarrean sartu baita Josean Tolosa, hortze dugu berriz ere ikusteko aukera. Panpik ezkerrez jaso, nahiko lanarekin. Hor sartuko da eskuinez azpi-azpitik Tolosa, ies egin dio pelota Zabalera, eta sasibolean edo bote pronton saiatu da Martin Alustiza, baina Alperrik 19 eta 14. Aldageletako bidea hartu dute Ladutxek eta Tolosak, bitartean zai dira, erreboteko txoko hartan Martin Alustiza eta Ladis Galartza. Pilota familiaka askotan joaten da, Juan Mari. Zuek Bengotxa 3. eta Bengotxa 4. bi anai profesionaletan eta gainera muturrean. Tolosa berak baditu beste bi anai aritzen direnak. Askotan izan ditugu anaiak pilotan elkarrekin aritu direnak. Orain badirudi Ladis Galartzak anai txiki bat ere baduela aritzen dena, ez? Bai, haitxo dutenez, zaina oso ona dela esan ditea. Bai, oso ona bendela, eta, bueno, ja, atatzen dien berrik, premio franko badagota. Zuek ala ere, aguantatzeko prestatu dute demora askoan. Bueno, guk behaltzen atxun bitazten, oso itxugu du, ez? Gazte getortzen izten bitazten, guk aldugun hain dugu, eta aberrutzeako izaten den. Hala ere, bueno, askotan aipatzen da, orain ez dela ateratzen lehen aina pilotari, baina zuen bolada oso espeziala, oso berezia izan zen. Kolpeti profesionaletara pasatu zinetenetatik denak hortxe bili baitzarete eta zabiltzate muturrean Bergara bigarrena, zu, Gerosiago Miguel zure anaia, Roberto Gartziariño, Antonio Maiz, Martinik Orena, asko denak batera pasatuak. Bai, hori gu denak deutatu ginen eskulari enpresa berri hasi zenen ez, da dena primeran hasi ginen, da geroztik oso itxu du. Zaila izango da, olako bolada bat, kolpetik, olako kuadrilla bat ateratzea berriz ere. Bueno, bai, kolpetik olako pili bat ateratzea, gu orduan 7-8 ginen ez, da berriz, onbeste bintzat kolpen ateratzea zaila izango da. Baina gazte geldu die ez, banaka, baina gutxi ikusten da bainek. Herritan ze jokatzen da, baina gutxiago aritzen aldira plazatan mutilek ala. No, nik uste gutxi baitzen diela, ez dakit goengo gazteak ze joko hartu duen, nik uste futbola errexagoa dela jokatzea, pelotan bitzat, lehitzen gazte asko da jokatzen duna, baina una esateko bainek ez da ikusten. Maizuak badaude ba, ez, inguru hartan? Bueno, maizu ikusten die ez, deakustu neke badaude, baina ez dakit, ez da oso horreixa, pilotan sufritu da sentimer da, eta nik uste goengo gazteek sufritzeari horreri ez diola nahi. Eskuz jokatzea gainera zaila da. Eskulari batek badu beti ez dakinik zerbait espeziala, pentsa daiteke mutil bat eskuz poliki xamarraritzen dena, behar badak gero gerta daiteke erramintaz oso nahi izatea, baina eskuz ona izateko zerbait espeziala behar da. Bai, zaila da. Zengatik gazteko oso polik etortzen die, baina gero ja 13-14 urtekin esku pixko bat mindu zaiola eta, kemiatzen die ez. Nik uste, sufretxo ere desintin behar dela. Tanto berri bat, jokoan 19 eta 14 markagailuan Tolosak jo du atzera, pilota zailatzen Galartzarentzat bueltatu, Panpik Josean utzi, Amezketarrak atzera, 19 eta 14 Ladutx eta Tolosa aurretik. Oso ederki altxatu eskuinez segurako aurrelariak, Martin Alustizak. Oso ederki ari da Tolosa, lan asko egiten, orain ongiegi gozatu espaldin badu ere. Josean Tolosa eskuinez. Galartza ezkerrez,
oso ongi bildu, oso ongi, eta pilota komplikatua zen Galartzarentzat, Tolosak jo ondoren, orain Pampi gantxoa, defenditu beharrean Martin, aukera berriz ere Askaingoarentzat, ezkerrez atzera goitik, hemen dator korrika Ladis Galartza, eskuinez bueltatu egin du, baina pilota garbia utzi Pampirentzat eta honek aprobetxatu. Berriz ere pilota garbia geratu zaio Askaingoari eta hor aurrean gutxitan barkatzen du Pampik. Bai, baina horrek eskunean oso ondo botatzen dio, eta horra rapatuzkio oso pelotarie peligrosoa da. Hementxe dugu berriz ikusteko modua, zabalera, erditik zabalera eta ezin bueltatu Alustizak. Zuzeneko irudia berriz ere begibistan. 20 eta 14 partidua 22, Ladutz sakearekin. Galartzak eskuinez bueltatu, atzera Pampik. Ordu eta 34 minutu partidu hasi denetik. Ordu bata eta 8. Partidu oso luzea, gogorra eta ederra. Ezker gantxoa orain Alustizak, airez bueltatu Pampik. Atzera berriz ere Martinek. Pilota zaila, arrimatua, ongi atera du Tolosak ezkerrez, utzi, baina errez ailegatu Pampi. Eta nasi eginda Martin, dejada egina joteztuen edo iduitu zain neri, baina behaz tartean gelditu zaio pilota. Bai, txokoan osten hasi da eta eskutan bertan gelditu zaio pilota. Nasi eginda, bueno, bestalde gainera, markagailua dagoen bezala beste erremediorik ez daukate Alustizak eta Galartzak arriskatu egin behar duten aiten nahi. Dejadatara joan, gantxoa sartu, askotan behartu eta sartu behar, eta honelakoak gertatzen dira. Bai, ja, netan ezkoa daukie, bai, arriskatu beharra, ja, partidu aurre joan da, eta arriskatzen ez bada, guain, idazten zaila dau. Pampik atera du bere azkeneko sakea, tanto izan diteke, eta tantoa! Txapeldunak, Ladutz eta Tolosa, 86-87ko txapelketan, irabazleak Pampi Ladutz, Askaingo aurrelaria, eta Josean Tolosa lehen amezketarra. Jendeak kantxara egin du salto, Josean eta Pampiren lagun batzuk, Miguel eta Mendia botileroa ere ezagutu dugu. Zer sentitzen da, irabazterakoan, Amarizu badakizu? Kampeonatua irabaztea poza handi azten da, dudik gabe. Bakean guztea zaila gertatzen daudelakoetan, denak besarkatu nahi, denak zoriondu nahi irabazleak, oso pozik nabaritzen ditugu Pampi Ladutz eta Josean Tolosa, jendearen besarkadak, eta jendea baretzen, lasaitzen denean, aipatuko ditugu datu batzuk eta baita zuzeneko hitzak ere jasona genituzke, hor baitabil aleginak eta bi eginez Xavier Meurio, txapeldunen hitzak jasona hiean irrati lanetan ari direnentzat hitzak eskaini Josean Tolosa, besarka da orain Pampi eta Alustizaren artean, Moriz Sabeberri, Frantziako Pilota Federazioko presidentea, ikusi dugu Alfonso Benito, Donostiako udal patronatoko buruarekin hizketan, iruditan orain Ladis Galartza. Ez du suerterik, garai bartarrak finaletan, Omari. Gazte baino laborana bezala dela, finalea jatzen da, baino irabazteko momentu suerte ez dauke. Bai, baina gazte da, horre kanpeonatea irazteko baina nahiko denboa badaukela uste. Bai, denbora badauka, baina denbora ere aurrera joaten da poliki. Ez du txapelketa ofizialik irabazi, pilotaleku honetan bertan bai Ladisek irabazia du, Donostia hiria izeneko torneoa, behin baino gehiagotan gainera. Baina ez banakako txapelketarik eta ez da binakakorik ere Ladisek. Ladutz eta Tolosa txapeldunak, Moriz Sabeberrik txapelak jarri dizkie. Aurrena Pampiri, orain Josean Tolosari. Jendea zutik, txaloka. Ano eta pilotalekua leporaino beteta. Pilotariak beren trofeoak altza eta jendeak zua
botatzen du txaloen bitarte. Iparraldetik etorritako jendea hasi da nabaritzen, lehen partiduan zehar behin baino gehiagotan nabaritu dugu eta orain zer esanik ez. Aurrera, Javier. Ondoan zuen Xavier Meauriok Panpila dut. Orain txapeldun ordekoentzat trofeoak Martin Alustiza eta Galarzarentzat. Txaloak hauentzat ere merezi dute eta aurrera, Xavier, aurrera. Pampi, zorionak gaur urtetako txapelagatik. Zorionak. Eskerik asko. Pixka bat emozionatu izaude, ezta? Oso emozionatu bat, eske gaur paisano asko nituen hemen da oso pozik nago eta, bueno, ez dakit ez esan. Lagungarria izan da zure herritarren presentzia hemen, ezta? Bai, estimatu dut izigarrizko estimulekoekin eta nahi nuke agurtu nire Andrea txian baita. Ongi astea importanta zen eta zuek oso ongi azazate gaurko partiduan. Bai, oso ondo jogatu du, sobre todo Tolosak asko jogatu du eta ni hasieran ondo hasi naiz bentaga hartu du astetik eta gero Tolosak dominatu duenean pixkat hobeto biligea. Tolosa partidu bikaina egin du eta zu errematatzeko aukera izan duzu, ezta? Bai, errematatu egin dute anituen posibleak, baino etzen ere, eske finalean beti asko ez da erriskatu behar, eske besteraz tantoa galtzen da eta finale batean ez da asko irriskatzen. Lehenengo aldiz iparraldeko pelotari bat finala irabazten duena, zuentzat importantea izango da. Oso importantea, guain edozoin gaude pasatzen alda ni hori lortzia nire biziko oroizapena izango da. Partido espero zen bezala gogorra eta luzea izan da, ezta? Ba, oso gogorra ikusi zu bezala Galaxak asko jogatu du eta Martin Alustizari tantoa sartzeko ez zen errez, baino ikusi dugunean pixko bat lasaitu bertzela, atea inge bestuariotat eta gero lasaitzekin ondo jarri begiro. Ba, eskerrik asko eta zoriona berriro, Pampi. Eskerrik asko zuri. Josetxo, beste protagonisten bat aurkitzen badugu, bitartean aurrera, nahi duzunean. Bai, lehen eten beharko genuke emanaldia eta konexioa gauzak luze joan baitzaizkigu dena dela Tolosarekin hitz egiteko modurik bazenu horretan saiatuko ginateke, Xavier Meurio. Aipa dezagun bitartean partidu haseratik oso gorrien aldeko jarri zaigula, 6-1, ondoren 11-2 ere bai, 14-4, eta asko hurbildu dira hortik aurrera Alustiza eta Galartza. 12 eta 14 eraino etorri baitira, baina berriz ere tantoak 17 eta 12, hurrengo tantoak Ladutxe eta Tolosaren alde erori dira, 14 eta 17 eta tanto horretan gelditu dira. Azkenean 22 eta 14, azkeneko tantoa Panpik sakez egin duelari. Partidua oso luze joan zaigu, ordu eta 40 minutu iraundu, ordu eta 29 zuzen eta zehaz mehat esateko, luzea, gogorra eta ederra. Txapeldun berriak Ladutxe eta Tolosa. Ba alda Tolosarekin hitz egiteko modurik, Xavier Meurio? Ba, momentuz ezin izango dugu, baina, hemendik momentu batera, lortzen badu elkarrizketa egitea. Bitartean esan behar dizuegu, gaur laguntzaile, Juanmari Bengoetxea hirugarrena izan dugula gurekin. Partidu ederra izan da, ez da, Juanmari? Jogatu duela hauek, da atzelari bintzat asko jogatu du, eta aurrenetik asko samarrazi da Alustiza, baina gero berde batetik atzera asko jogatu du belak, defentsa oso nakin. Da partidu nire asko dauzat, oso gorra izan du da. Merezimendu osoz esan dezakegu txapeldunak aurten Ladutxe eta Tolosa. Bai, dudik gabe. Oso pareja ona da eta asko jogatu du eta merezimendu guztiz irabazi du. Jendea hasi da mugitzen, partidu oso luzea gozatu ondoren, ez du esango aguantatu, baizik eta gozatu ondoren, bere lekuetatik mugitzen hasi da eta guk ere eman beharko diogu honi bukaera. Azkeneko alegintxo bat, Tolosaren hitzak jasotzeko, Xavier? Bai, momentu honetan Tolosarekin gaude, aldageletan, berarekin hitz egiteko aukera izango du. Bai, hemen dago, Josean Tolosa gurekin. Josean, palitza derra gorkoa ez da? Bai, paliza handi hartu dut eta bi gatzea jokatu ditea, bai Alustitzak eta bai Galartzak eta lan asko egin behar izan dut. Zu partido bikaina jokatu zu gaur? Bai, ni uste oso ondo jokatutela, txapelketa zizaren oso ondo neon, gero batxea pasan nun, baina atzea bueltatu dut eta atzea joku ikeragarri hartu dut eta oso ondora momentu honetan. Seguro eta konfiantza ondiz hasieratik? Bai, seguro eta konfiantza ikeragarrekin da indar auskokin gaina. Baina aurrean ere laguntza ederra esan duzu. Bai, Panpi kanpeo txapelketa guztien oso ondo onda eta laun oso ona izan da niretzat. Eta ondo honezkero ni
netza dan launiko bena da momentuetan. Dominatuzko tanto auro itxeu eta niko behar dut. 81 82an Bereiztainekin irabazi zenuen ere, zein izan da zuentzat importantena? Bueno, aurrenekoak ilusio ikeragarri itxeu, baina nik uste denak itxeula. Momentu honetan txapelketa honek ilusio ikeragarri indit. Gaurko garaipena banan-banango txapelketari begira, zure moralentzat importante izango da, ezta? Bai, holako gauze moral handi emateu eta guain beste 2 hilabete gehitzaizkit prepatzeko eta txapelketako manoanoko prepatzeko. Eta hor hemendik aurrea ia fin hasi behar dut, erabat manoanoko jartzen. Lehen urtekoa itxeten behintzat, gutxinez finala jokatzeten. Hoi izango litzen ilusio handina guain. Gaur kantxakin eta pelotekin ez zure inolako problemarik izan, ezta? Ez, dena oso ondo. Pelota genik uste oso nazila eta kantxakine oso ondo egon da. Humedaren izpik ez da saldu eta oso guztua. Eskerrik asko eta zoriona berriro, Josean. Eskerrik asko. Aurrera, Jotxo. Tolosaren hitzak genituen nere ustetan pelotaririk onena eta lanik bikainena gaur Tolosak egindakoa. Tolosa beraz, pelotarik onena final honetan denak ere lan dotorea eskaini baldin badigute ere. Guri agurtzeko ordua iritsi zaigu eta lehenbailen eskerrak eman nahi nizkioke Famari Bengotxeari, mila esker. Famari gurekin izateagatik eta zure komentario jakintzu hoiengatik. Zuzenean aritu gatzaizkizue eta, lanean aritu garen guztion izenean jasozazue nire agurra, Josetxo Lizartzarena. Nahi duzuen arte eta Gabon.